Inoiz edo behin San Antonioi egiten diot bisita, oso kontentuan laguntzarrak nola dauden ikusita. Buteleriko bazarri jartan, familia handia hasita, astigarra etorri nitzan, danakan ezin bizita. Ez dakite zer dan, supertiuz bizitzi askok eta askok mundu bontan da. Baina dutxatuko zineten baina, faure ez, nun dutxatu behar gendun, urik ezken duen da. Dutxatze ginen bai, hola, udaran da, bera ondit jagin data. Hanbeko aska ahun, da, han. Han dutxatze ginen, han garbitze ginen. Ara ahun da. Hamaika baldeka ur, iduan naiz ni. Iru baldek uragin, handikonea. Baina, seitu nahitutzei hor diaik. Hai, seitu nahitutzei, ha? Iru baldekin, handikonea. Erropa garbitzea ere. Astuan gainean, zenbapiara uzu eta bideo. Ujerbi ira jute ginen. Gaztien odo nahi etorri ziren nien, arrituta. Hoi guletzen zuen. Eta guk beti ondak. Gu esatek unu, baina ikustela zegoen nola egin beten da. Zime esan jo, proak egin. Jaboiak eta ze jaboi, izatez ziren hori? Tximo gehi nien. Ozea, hundu jeite guak. Eta, jaboia, egin ezken honza izatea, jaboia. Ura, balta. Uik zeharka izo, uik kanbi jua ezaututxune. Argitea haenun, argitea zautu nuen, baina aize pixarate hor duako bat ebea zein. Linea postia, eurrezko poste txar bat zegoen da zen, da, arkoi aldi horretan da binean da, bi aize pixarate hor duako, bi zeak alkar jotzezun, da, argitea bega zein askotan. Hor duen, etzion labadorik eta ezarretzen hor duen. Hor duen, lehi jokoskan gabien preskura balima zen, intzak gineo zen, han jarri hartzen hon zer bat, nebera guazen hor duen, lehi jokoskan da, hola. Baina gure zen frigorifikoik eta zerre, kongela horreik eta ez lababa, jilazta ez hauen bezala. Udazkenea etortzen zen, ja, boer gara jau ezetien brian, zortzi, amarrotik hasita, zea, inestorra. Ba, eta jute ginen urda hua. Goizien bostagaldien etxetik atea eta segi. Atzetik anat ja, irikin. Da, hue kargatu eta talendik aberri zebaki. Kamilotik, gu jute ginen. Por ejemplo, jarbitik atea, errotila burua hilo, handika jetxi, einotzu ez dakit behar izunen da, bueno, pues, hanbarna, latxea, jo latxeti mendia, orduan behia mendia. Baina, izuer izatezan jendia, eta danak irikin, orduan etxan tratoreik eta ezer. Ezket, denbo haitean hemen etzion, kamilloik bizikletan ibiltze gore, oinezkua bakarrik, ibiltzezan oinezkua, zaldetea, eta hiri, eta karro, eta oitxe. Eta hartu bizkarrian, hiltze zanien bizkarrian, oite bera. Men, ez zan, hola bireik ez zan. Birea bai, baina oinezkuantzako. Hola, guna guztazko nola zegea. Ni magina bier juna, no? Zapatik ez genuen izaten. Da, magina bier juna, no? Apreta busti-busti-bustik ikon. Eta eskolan kendu batzutan, eta bestietan beri hartan. Eta nola, zuk ez dakit, atxu izan duzun, hola mendia jute, zian ba lanea, eltsatxikik hartuta, paineluan, ni hola juna, no, eh? Aztierra eskola. Oan, ez dakit, jakingo zuen hor kultura txian undon aztierran, oile no moja zian. Eta hor guzeina deguzik, hor estudiatu deuden, hor dakin guzeina hor ikasi deu. Eskola bai, eskola jote ginen bai. Bai, zintxu ezien eskola joten. Da gure bai jotene, asko birien gehiatze ziren, jostatzen dut egin. Baina gure jote ginen. Aurretik egin pilotan bisiat ibilio, ateatzean igual beste bisiat eta hola. Baina ez zintxu biltze ginen. Eta gero, birien borroka zaten bat iba lehin da. Hola. Oire bai? Bai, borrokare bai. Bai, proatu gari zaten egin ikon. Zer ba, proatu gabe, joan.
aurreneko zegen, nepan bina arbi buruak nindak bizan zen. Arbi ekartzez ginen, zera ganadontzeko zera ekartzez txusten, beno, ni gaztiuan olan itzen, beste ekarretan arbi buru eta hola gorri-gorri burua, potzolu ez zuena, zeatu. Artu, da, ua garbi-garbi-garbi, ari bueltan dena erropa dena zeien jarri, jose jantzi dena, pampina politi egiten duen, nio arbi buru egin. Balodia, ne itzak batzen balodia egin bidintzenik, pelota. Pelota. Pelota bai. Baina pelotare, zera, etxien ardiak egin da, zamura da. Azta zera eta bueltaka, ardia bilduta. Eta gero, ardia ez libratzeko, berriz ardia josi, harri gintxe. Eta jostak eta bai, bueno, anikotian da, txingoka eta unetako egin da, bai. Hoi bai, baina josta joik egosi ez. Anikotia, haize polita da anikotia, eta pixe galduta dago, abisukua da, eh? Eitxe zitzaion egur bati, horako egur ze bati, bi puntain, bi aldeetatikan, eh? Hola, bi puntain. Eta jartze zen horako ze bat, dibujo borobil bat, anjarri anikotia. Hola jotaz, altxetea, makilagin hola jota, hor dut, hola. Haren bilajun, eta arek sartzeak guen makilagin berriz defenditu. Oso polita da nikotien, eta galduta dago, eh? Markezak ebazituen, kriston pila zean. Markez bat zoldan, harakutegin, sortzu urteko guten. Zer nire zarbitze, eh? Hemen digan ordu beteko bidien, eh? Eta kriston zarpileak, kriston pileak. Klase asko ziren, batzuluak, urtebik, erre zarrak. Zarbeltzak, fenomenu ezan, txalaka, likido asko zuen. Likido egizuna merkelinia, arru lehorra, da. Tegu ekarri gurdile egin, da. Gau bidie galako ez egin, da. Zeizako egin, handi gure, da, lexe. Ta bizkarrian, askotan, zean, urrutetik bedia kargatzea, eta amala urtea, ama gaina zakoa, bizkarra eta kargatu gano, ez, oaigo, jarriko nizkei nikola. Hemen txentzan tolaria, makina hundi bat, jarri, zeak egurrak eta dienak ondo patzan gainean, osagarran gainean, eta ugeiztutu, tarek botatzezun, zagardua, eskinetan. Eta ahi ez da, uga, txuloat bazun hortolariak, eta handikan kupelea. Tinilla, tinilla zan hori, ahondilla. Kupela bezala tinilla, ahondilla. Horrea pasatzezan, zagardu hemendik, eta gero hortik upeleta. Pasa. Patza zulua zen, zulua ondi bazen, bera. Eta ara botatze zen, patza sekatze zenean, kopakin hartu, eta ara bota, ara bota. Eta gero, ne zortzi umiak, zanpatzea hua, erroza jo esan ez, gabilan. Patzua gana didi emateko, gana dun jana. Pues hau da karreto barrika. Eta garai batian, zahardoteak, osea, zagarra etxeko lekuk, tolariak, zentzaun, baserri guztietan etzian. Orduan, por ejemplo, Santo Jomendinen esan ditu zeinek, eta zuten da, han, zuk etxian zagarra denak zuten. Eta zagarra amate zen duen, eta han etxe zuten zagar duen. Eta gero, hemen kargatze zizuten, eta gero, etxe haman, eta han etxien eukitzen zen duzun, barrikak oskor batzuk, eta ara ustutzen zen, aldatu etxen zen. Segun zer neurri bihertzen duzu, no haren araberan. Zagardua, la mosteoa eta gero... Aurrena mosto, klaro. Aurrena mosteoa, klaro. Baina fermentatuta esen eramaten. Ez. Gozua zen bitartian enbiardia gozo jadena. Gero fermentatuta jadenak barrikan barrenen enbiardia juzte. Ez da, me oango propagande egita. Egen, gedien goze, bandua, errein. Hozen, bandua errein dugu ziren, mesan osetik gata eran, eta, bueno, horakotak egiten zahardua zenun dela, txotxean. Oizan, gure komunikazitua. Eta, zahortu egin, gainean jartzen genuen, zahortu egia, zebende. Zidera. Oango txikitegua, antzen guetzen, txotxeko zahardua. Basoka, eta zerbitzetan gainean kanilletik. Gupelean, oizan txotxeatatzea,
Hoi bizi genuen gu, poraketako. Poraketako, txutxa. Baina servizioko gero lan egiteko, kanila. Eta kanila, antxe guztun, jarri basua, eta hemen ez zuena, kugela, amosto goi basokin, uretan, hola buruzperaz jarrik, hori bizke brutio, eta jarri, eta da, daiba, daiba, tak, handak, hori itzen. Zahardu egite zan hemen, ez da izamatu pala ingo zeio, eh? Eta zahardu egite zan, saltzeko geho enboteliatuta. Eta etortze zian, honea, Badonoziko, meikuk eta horako jendi etortze mentzan, honea, da zean, este, afaltzea o, bazkaltzea o, eta upela, ze upela nahi zuten geho enboteliatuta etxe amateko, ba, eskogitzea. Uno, ba, porratu eta gainetik, ba, kasola gano, dean, baitarean, da zahardua. Eta geho ite mentzuen, ba, bueno, hemen digumezte botelianik, hemen digumeztik, emuzte, eta ite mentzuen eskogitzeko. Orduan zean, orduan ja, bertan eskogitzen mentzuen, upeletan ze upela aprobatu zuen gustatu eta gero ja enboteliatuta zehatzeko emateko. Bakailua beti zintzilik itzaten zen, bakailua hundik, zintzilik, etxeko bate ondun, eta ari puzkak endu, eta gero orduko sukaldia txapa izaten zian, ekonomikak. Eta txapa gainean, berotuz kendu gatza, gatza salta egiten du, eta geho urepela jarri, da urepelian gezatu, eta tortilak egin edo kazuelan jarri, berdin zitzaion. Betxetik ere bai, kazuela, ekartzen zituzten. Da goizian, hamarretan etortzen zana bila, ba, igual, ekartzen zitzun patrikan txuleta, eta atzitzun batek grazik egin, baina ari txuleta prepatu, eta ondo. Ni nagin zertan gerra. Zertan gozikot, nik aurreneko gerra hori. Ha, hortzen ti iruak, pint, dipan da, iru lauti do. Eta nik nahi nahi horrean etxia zehortan beste bazarri ezan, taberna, anibar. Da, gu amak egumien falta. Eta gu arahunak, arahun, eta beti taberna zan, eta beti zi kaleta batek emote zi, eta montiko zorra gantzen, biltzen ginen da. Guazen ahi haitu ziela, Mari eta Anton, Kristzean lehiuetan da zean, balko dugozetan, koltsoia jartzen, tiruka ziren da. Nea ma haumien bila, tiruka ziela eta ez dakit zer da baki zer da eta korrika. Hemen mentzaten goiko zabalortan, guen pinioan go zehortan, pinioteik urtan, zeak, nazionalak ego, raketiak ego, naparrak ego. Nola tiri, nola tiri, ez gaizuna zainorak ego ez da, ez da, llamando, zea, ez da, a los krios. Hemen, organizatu zuen republikanuak, republikanuak ziren erdoen, organizatu zuen benga gaztei guztenea, hartu eta hemen Santiago Mendia eman, eta trintxerak etxen. Egun bat oso zua atakean pasazan. Gu hemen, eta pipa, pipa, bomba, bomba, kainona zu, eta pipa, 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 horreko jortan, tiroteua. Handik eharki ikusien nola jozien naparrak, hemen guak, korrika nola jantzatzen, onun txaldea, eta naparrak juzien. Eta aztierren jarri zuten Zentro Republikano zan tokin, jarri zuten kuartel bat, falangistena, falangistena, ez da ditu Itamarren bateo falangista, kuartel hortan gehatu ziren. Kostela hortan, baina guzen egin hiru, hiru nola izit joan, Ia, arreba, nahi, mila nortzitan izaten nuen errekaldea, txarri genan bila. Eta, orduan txaitzien, itzen. Orduan, pepeztat, zorban imazun, nan ba. Hor, txoito egitea eta San Markosta, Birio egitea eta denak. Denien, zuluak. Gorputzak botatzeko edo? Bai. Hane, terratzen zituen. Hemen dikane jende asko juntzen, bilo bora. Iezi, bat zu familiekin, umiakin, han barku bete eta Frantzia, handikan Belgika eta hola zabaldu ziren geho. Gero, geho urtazko murua, berriz, etorri dira, batzuk, beste batzuk, ez dira etorri. Ja.
ez erren kulpi gabe, nola izatea, bai, hoi jende txarra dek eta alde, baina ez pentsatzen beste gauzik. Hemen, inor, ez zertan metitxu eta gizon batek, zertan ibili behar du iezi. Hoi, gauza hori gola pasazien. Maestra, begitan hartu zian, bo! Kampuan ibilitxu nitzalako. Buzos! Sekula pupitrea detzien eman etzako. Sekula. Atzeko zean, denian, bankilua. Eta han zehatzen itzani. Han egoten itzan. Behan ondoa jun, aurre-aurrea. Eta nik hasi behar izaten nun. Esku hola jarri. Eta gloria, gloria, korona de la patria soberanas. Eta gero, aurrena nik hasi biharren nuen. Eta gero, beste gaineko guzti. Eta bukatzen zania, ostea, bankiloa. Umeak ginen bihar zailo geho hori. Bai, eskueraz galazi ikizuen leheno. Galazi. Ni bazarrin, erraniko bazarrin, nola ez niek egun da, maizu zezaten zian. Erdaldun, ez duz itzein biezue. Ez nire ematen jozu nian, zate zian da. Nire erdaldun ez enakien orduan, kutsi. Na. Bildurra, bueno. Ustea, no tinek nire eskuera zitzeiken nun da, orduan bakizu. Na, orduan esate zuen, por qué hablas así? Habla en cristiano. Pero, como voy a hablar en cristiano? Si yo estoy hablando en eskuera. Bai, urte txarrak. Bueno, patzitzikan, lanik etzan. Bestetikan berriz, diruik etzan. Eta bestetikan berriz, jateko horiek ezer gutxi. Matezkutzen razitua, baino oso banaka. Batzan kartzila bat, eta handikan kentzen zuten kupoi bat bezala. Eta azukria, kafia, noizik eta behin, eguarrik aldatu toritua. Eta ogilare nahiko eskaz. Gauzazko ez zapren egozi behar izate zian. Bueno, hemen misteria asko pasazan. Kontrabandua eta kontrabanduako dirua baldima zendun jate zendun da bestela ez hemen misteria ondile pasazan. Gure aitezenak igandetan goizian aurreneko tren hartu eta jute zen, Azpeitia. Azpeitia anaiak bazerritik ekartzen zion baburruna. Jartzezun otarrien da gedorra ezagarra gainien jarri, eta trenian eskin batien utzi otarra, beha bestian esei, porque guardi sartze zian. Sartze espazian, alaitze zian etxeta sartze bazian, jabai getzun zuten sustuak. Gio amara iristian, beak ezatezun, iritsi gabe, trenbidetik tranbiak pasatzen arnaniko handi barrena jaitsi, eta etxea, eta irina berdin. Toiguk, hortaino iriste ginen, baina jende asko zuen, hori detzuna, eh? Eta gebintzituen errotak emengo gitsi. Goatxaten teatu ziren, ikasteitan zehola errota ikileta. Eta niko izian itenun, hemen ingurutako, basarritako zakuk bildu, irigin. Erraniko apedroa joan, dago izian biru basarritak rute ziren, seiteko trenien, eta dena trena ibota, zaku hartuak, eta geho gabien, etortze ziren, zera, irineakin. Handik, eta ostea negun maine pier bai, zera hotza galantagin erran, zera apederuan, trena noiz etorriko. Hortu neunero itxo, unbiazatzen dugu bila, Elisa. Eta zeitarritako mezeta, o zeitakoa, eh? Dute ginen gu. Nobenak? Jesus! Azte zinean, margina konzuzi jokua, 8 de diciembre. A ber, urte guztin! Ez dakiz, emata maberkin klase zian, San Jose behunare, San Josiek ere, izate zan, kandelero eta oitan ere, Elisa gombierrak asko. Zean, pelota partidutan bertan ere, oain jakaldua do, baina hankaluz arrezatzen zan, ama bitan. Jaiero, jaiero, jaiero mezeta. Noen eta, ejartziz jueta. Ostia esan dutan prozes jueta. Eta atxatamake bai, jai bat utzi gabe mezeta.
Kristo, eta Kristo, eta ama bergein, eta orduan, hori denak, hemen gendazkan, zatuk, krabatuk, eta pekatu hau, eta hua pekatu bat, hau pekatu bat, hua pekatu bat, eta dena pekatu zen, orduan, dena pekatu. Iku txegitzen hon, oan, oan, azte ezela, orduan, matralia hartu zera hau denu zega. Zertan pekatu bat? Pekatu bala, ja, apaitzea, datren jematu zindu, somos hijas de Maria eta jaun hartu, eta konbesa dut, eta han ez zoren eskuitartzei, eta matralia, egun zu egiten matzei, dale, matralien. Kilometru da hon, neska launtza eta muntxu bat, guesti harrapatzen bat zeren muntxo. Muntxu Espainia eta nomasailean, diferente izango? Bai, Espainia jateko bakarri zen, orduan. Baina platua han, baina jateik ez. Jateik ez. Hoi behitza, txarra. Ez, orduan pekatu bat zen, orta zizietia. Bediak zezen eta ematak egin junien, Atea guzti zian, egun metroa, zukitzen hemen, nitor gunaiz belaxe. Ta ara ematen zezen eta. Zezen eta eaman da, anole jasun. Ez ikusten da, ez jakein, nola zaten zen. Entzigun ezer, inorgeak utzi zertzen, nola zen. Andrea jain dare, musu bat emateko urte beto pasabiatzen, orduan. Da, dana pekatua, eta emakume guzti bildurra izate zuten. Dana pekatua, dana kontatu inbiar, jo apaizan ahun da. Ezke lehengua gehiagia zen, baina oain guare zalda gehiagia. Oain guare. Zubak izu ze ilusio izate zen, eh? Igendetik igendea, ze poza, hostia letotzen egin da, ze poza igendeko. Ta hor, telefonoek ez, gara jartan, geho jarri ziren da, tira. Baina telefono egia ez, eta igandetik, igandetik nintzen, bueno, igandian, bueno, etorri zaitez horrelako lekua. Eta, ara, honda, han binduta. Ozinea, neua bat zan da. Bestela, dantza, horna nahi bertan gehatuta. Dantza, Astigarragan, festetan bakar-bakarrik ez da alagarrau. Alagarrau! Eta, koma zagarraria. Eta, libaban hasi. Eta, gero, sueltoan egiten zan. Txirula eta txintxuna, eta dena dantzan, tiki. Baina, behin azitzen txinan bezala, ja, Hernan izan tentazio handi, ja. Zatekan, los tilos plaza bat, bastante iluna, bombilla bat egolea bakarrik egon izan, eta nola,